kanpaina ezarri ez, domina ezartzea gaur egitekotan gelditu ziren egun hau delako ba unerik aproposena. Domina ezartze ekitalditxoan hiru pieza entzungo ditugu, Erodosieta eta Deskarga biribilketak eta Intzenea zortzikoa. Hirurak Ramones Naolarenak dira eta Jostenka, Josemari eta Juan Manueli eskainitakoak dira. Txistua jotzen eta dantzan taldeko gazteak arituko dira eta dominak emateko hemen ditugu Iñaki Zabala alkatea eta Gorka Garmendia zinegotzia. Ez dakit, lehen danak ezagutu duzuna saldu dien danak, lehen bertsoa, beraien seme alabak, Jonek, Anderrek eta Merienek kantatu dituzte, eta ikusi duzuen bezala, emazteak ere igodi arazi ditugu Begoña, Ana eta Lourdes, beraiekin nolabait zorretan gaudelako. Senarrak txistuari emandako denbora, beraiei lapurtuta delako. Eta horrela izan duten, pazientzia eskertu nahi izan diogu. Eta Zumarragako antzinako amatxistulari taldeak ere bat egin nahi du omenaldi honekin,
eta Maria Jose Arratibel, Esteban Barrena eta Aitor Falbo emango dizkie. Urduritasuna, un momentu hunkigarriak bizitzen ari direna gure gaurko protagonistek, eta sari bat, edo bueno, oparitxo bat falta zaigu, udaletxearen izenean plaka bat jasoko dute, eta hau bai Gorka Garmendia zinegotziak emango diet. Talde osoaren zari izango da. Gidana da, Josteka, Jose Manuelek eta Jose Mariek zehose izateko gogoa daukien, nahi bat ezoet mikrofonu utziko izoet, eta bestela... Benetan ez ez? Ah. Eskerrik asko zaten du eta... da noi. Eskerrik asko zuei. Kantu zaharrak eta gorkoak eta beti euskal kantak uztartzen eta plazaratzen saiatzen gara eta garai batekoak eta oraingoak. Orduan, horrengo bi kantak dira abesti popularrak izango nuke, egon dago goi 30 bat urte, ba oso politika zienak eta jende asko batatzen zitunak. Orduan, hauek kantatzeko jende betena nola izkatuko dira laguntza. Badakizue, eusten nigoa egitekela hemen gora kantatzea, beti abeste kantatzera. Eta gu goxen nahi dugu, hoxe butzatu nahi dugu, jendeak hemen goien gurekin kantatzea. Bolzari eder bat, beti egin zen dut bai beti eta zori honen azon bai, bizi hobeago denek duketeko go, baina marrari ezin dituko, albaren sorteko sopitze beharizko, bizi hobetzeko Afganistanen gara piztu zuten ia Komatzen baldin batek aute konteria Erosi behar gorez hitroen berria Oki egon horren zako xanperia Mirar nahi ez sekiak azteko Haiek eskola asusen ikasteko Ikasi eta gero lanean hasteko Ez dintezela izan mazkarran hasteko Ez dintezela izan mazkarran hasteko